Atxaldeon, pilotazale, Zumarragako Beloki pilotalekutik, Goñiren omenezko txapelketaren bigarren finalerdiak jokatuko dira eta hoiekin batera txapelketa herrikoia ere jokatzen ari denez. Hementxe, lehen partida horixe izango da. Joan den astean bezala, Josu Bikuña gurekin da, komentarista lanetako. Atxaldeon, Josu. Kaixo, atxaldeon. Eta, hastea, joa, txapelketa herrikoia. Eta gaurkoan berrikuntza bat nabaritu deu. Gero entzuleak, ikusleak entzungo dute. Hor txaranga daukeu, armaietan, Prasas izenekoa, bertakoa. Eta pixkat, finalerdi hau girotzea izango da bereien helburua. Eskertzea, ezta? Musika pixkat, Bai, giroa berotzen dut eta bueno, plazer bat horrelako txaranga bat izatea gaur hemen pelotalekoan. 3 partida ikusteko aukera izango deu. Lehenbizikoa txapelketa herrikoiari dagokiona. Ondoren, 4:30koa, Goñiren omenezkoan eta binakakoa ere bai. Azkenik binakakoa. Bigarren finalerdia, horrek esan nahi du lehen finalerdian, finalistak erabakita gatu ziela, lehen finalistak. 4:30koan Arkaitz Murua, Altzoko pilotaria. Eta binakakoan Arribilaga eta Elortz. Hoien aurkariak gaur bakingo dugu. Eta Inigo Bikuñak esan duen bezala aurkezpenean, finalak apirilaren 1 jokatuko ja, hurrengo asteazkenean beraz. Eta Josu, txapelketa herrikoia dena bertakoak. Bai. Iker Aleman Urretxukoa eta besteak bertakoak. Bai, Zumarragako 3, Kina Anaiak alde batetik. Eta partitik, bi pelotarioi, Mikel Rodríguez eta Iker Aleman. Kina Anaiak, zein da? Kina lehenbizikoa eta Kina bigarrena. Jon Evander. Jon gazteena eta Ander bietan zarrena. Beraz, Ander Kina lehenbizikoa izango da eta Jon Kina bigarrena. Sakera, Mikelek sakea. Ez, barkatu. Gorriek atera dute, Kinak atera du sakea. Iker Aleman urdinen atzelaria indartxu. Mikelek ezkerra zabaldu. Anderkinak ezkerra ez.
Lehengo asteazkenean finalerdi oso polita ikusi genuen, Josu. Bai, Partida honetan ze espero behar dugu? bai, bueno, aurreko asteko bi finalerdian, bueno, Agirre eta Tapiador izan ziren garaiak, egia da, bueno, azkenean aixe irabazi zutela partida, baina partida benetan entretenigarria jokatu zuten eta galdu zuten bueno, bikoteak ere maila polita eman zuen eta erakutsi zuen bi pelotari handi direla. Eta bueno, gaurko partidari begira urdinak Rodriguez eta Aleman iazko azpitxapeldunak die, oso bikote sendoa eta bueno, guantxe ikusi hon bezala Rodriguez kairea oso ondo manejatzen du eta bueno, aurkari bezala Kina nahiak bueno, hor bain pelotari eman berri dion Ander Kina afizionatutan oso maila onean dian pelotari bada eta izugarrizko maila dauka eta bera naia jon oso kirolaria defentsa oso ono erakutsiko do ziur gaur ere bai eta bueno, kolokazio aparta, bi esku on eta bueno, printzipioz agian urdinak favorito izango diela dirudien arren oso partida berdindua espero da. Eta hau, eta lehengo astean esan genuen, arau berezia ditu. 35 minutu gehienez jokatuko dute, 18 ez baia lehenago iristen. Eta bizi-bizi jokatu behar izaten dute, batez ere garrantzitsuak, Josu, hasierako tanto hauek. Abantaia hartuz geho, denborarekin jokatzea daukazulako geho. Bai, lehenengo 15 minutuak pixkat izaten die hori, hemen ikusten da ea zeinek hartu duen lehenengo errentatxoa, baina gero azkeneko minutuetan partida guztiz aldatzen da. Aurretik Gijona pixkat denbora kontuan hartuz hori maneiatzen saiatzen da eta denbora bere alde izaten, eta aldi izatzetik saiatzen die joku bizi egiten eta lehenengo minutuetan galdu duten tanto horiek rekuperatzen saiatzen die eta partida oso polita bihurtzen da azken minutuetan. Eta lehen tanto hauek, tanto gogorrak eta denbora badoa, 31 minutu falta dira. Horrek esan du, 4 kendu dituztela. Bai, eta bueno, hor ikustegun bezala, bi atzelariak oso atzelari sendoak die, bi esku on, huts gutxi egingo dituzte ziurrenik lehenengo 15 minutuetan, eta bueno, eta aurrelarietan bi aurrelari oso ezberdin. Alde batetik Rodriguez tanto bukatzen abila, ezkerra idea ondo maneiatzen dona, eta Anderkin aldiz ziurrenik defensan denbora gehiago pasatuko do eta kontraerason aukera daukanean ere aprobetxatzen saiatuko da. Atzelari segurua ematen du, ezkerra eskuin bikain. Gero kontrakantxan bada beste epaile bat eta honek markatzen duena, Josu? Bai, beak azkenen egiten duna da, bikote bakoitzak gehienez 4 aldiz jarraian bota dezake 3 zenbakitikan atzera. 5. aldiz jarraian 3 zenbakitikan atzera botatzen baldin badu bikotetako batek, tantoa zuzenean aurkariarentzat junga. Honekin, neurri honekin lortzen saiatzen deguna da, jokua biziagoa izatea eta aurretik doazenak denbora guztian atzea botatzen egon beharrean eta atzelariari ekiditen pixkat joko arinagoa izaten, joko biziagoa eta aurrelariak sartzeko aukera izan bezala.
Anderkinaren utxegitea, ezkerrez txapazpira beraz, berdinketa markagailuan. Eta esandakoa, partida hasiera benetan gogorra. Bai, eta bueno, partida hasiera hau espero genuen zerbait da. Azkenean, huts gutxi, bi atzelari oso sendu, eta lehenengo minutuetan tanto egitea asko kostatzen da. Eta bain behitu hain... Sake bikaina. Bai, eta ikusiko dugu ea zeinek hartzen duen lehenengo abantaiatxoa, 2 tantotakoa, eta horrekin godo gutxinaka partida irikitzea eta partida pixka erasokorragoa ikustea. Anderkina, ezkerrez. Iker Alemanek dotore zabaldu ezkerrez. Bai, eta orain, lehenengo tanto egiten momentuan Rodríguez eta Alemanek pelota askoz ere motelago atera dute, eta azkenen pelota horrekin beraien helburua izango da aurrean pixkat jokoa mugitzea, gehiago Rodríguezek aukera gehiago izateko jokoan sartzeko, eta gaina bestalde batetikan Alemanek atzetikan ere mozteko aukera izateko eta pixkat saiatzeko kinatarrei bere toketikan ateratzen. Ze dotore zabaltzen duen ezkerrarekin Alemanek. Mikelek eskuinez. Lakoratu. Inakatzera. Eta pelota ipatu dezula, takori gabe jokatzen egitea eta pelota goxoakin, esan dugu. Bai, eta txapelketan zehar, bai oten dela batzuk tako pizkatxo jartzutenak, bestela eskuak kargatuten zaielako, baina bai normalean gehiengoak takori gabe jokatzen dute, eta azkenen takori gabe jokatuta ere pelota gehiago sentitzen zu eta pelota mugitzeko erreztasun gehiago duzu. Aukerako pelota zuen, Mikelek ezker gantxo zabaltzen saiatu da, baina txapazpira eta parean berriro, bina. Eta denborak 26 minutu, 42 segundu, atzerako kontaketa. Jonkina sakera. Sake ona, baina ezker dotore horrekin. Eta haze bi paretekoa egin dena Mikelek, 3 eta 2. Aurrelari arriskutsua da. Bai, eta hor ikusten da azkenen bakoitzan jokatzeko modua zein dan. Urdinak aukera daukaten bakoitzean aurrean pelota mugitzen saiatzen die eta saiatzen nahi die joko hain zuzena ez izaten, eta aldiz gorriak saiatzen die gehiago tanto alduzatu eta urdinen hutsa bilatzen edo bestela kontraerasoan beraiek ere egiten. Jonkina sakera. Gerra Aleman. Gerraz, seitik. Anderrak atzera. Kolpe bizia dauka Anderrek. Patxadaz. Eta zaila Ikerrek, gainean da. Hora gainotzera.
Dejada txokoan, Iker Aleman iritsi eta zabaldu hanketara. Jone kaldu egin du, baina Anderrek atzetik. Jokoa lasaituz. Ea eskuinez. Ondo. Airearen bila. Zabaldu bere burua, orain zabalera Mikelek. Anderkinak bi paretat, tanto. Dotore. Jokaldia nola ezkutatu duen azken momentu arte. Atzera joko zule ematen zuen, baina jak. Bentsa ikusiko dugu. Dotore. 4-3. Bai, eta, bueno, hor Anderkinak erakutsi du, urte askoz aurrelari moduan ibili dela afizionatu mailan eta bueno, aurrean pelota daukanen kanpo bukatzeko erraztasun handia daukala. Bi atzelariak hortxe. Eta epaia kontaketa egiten, hirutik atzera pilota dezente eman dituztelako. Iker etxi du. Eta Anderkinak hor nahita hirutik ez pasatzeko, zabaldu. Iker Alemanek Dotore, ezkerrez zabaldu. Jonkina iritsi. Horrein atzera. Bai, eta hor, ikusten da Kinatarrak oso ondo kolokatzen nahi dela. Azkenen, urdinetako bateko aukera daukanean Jon Kina eskubian jartzen da. Atzelari Anderkina hor txokoa zaintzen eta momentuz ez die aurkitzen nahi ez Rodriguez eta ez Alemanek egitatu egiteko. Orain Anderkinak utxe egin du, baina oso partido irekia dagoela ikusten nahi da. Eta parekatua, 22 minutu zera kontaketan, lehen atsedenaldia Urdinek eskautakoa. Eta hortxe, hau jotariak aukian. Bai, eta alde batetik harritzekoa baino hasiera batean entzun espero agian lehenengo 8 tanto hauetan hainbeste gutxi izatea. Hor Rodriguezek aurrean bizpahiru huts egin ditu eta erasoan saiatuan horretan eta Anderkinak gorrien aldetik atzetikan pelota zail asko eraman dituen arren, batzutan errezenetan ere pare bat huts egin ditu eta horregatikan dago partidoa berdinduta. Armaiak ere itxura politia hartzen hasiak dira. Urdinak badoaz. Luze eta sake zaila, Dotore Anderrek. Alemanek pilota jetxi, baina Jonkina defensan bikaina dira. Bai, eta momentuz, lehenengo 13 minutuetan azpimarratuko nukena da alde batetikan Iker Aleman egiten edan lana, pelota asko ematen, gero aukera auken guztietan bai txokora eta bai zabalera mozten eta gaina utxik egin gabe. Beraz, momentuz partida oso nahi jokatzen nahi da, eta beste alde batetikan Jonkinari ere, Urdina saiatzen nahi die alde batetik bestea moitzen, saiatzen nahi die berari min egiten, baina ari da erakusten defentsa ikaragarria daukala eta horreko kuadroietan oso sendo jolasten nahi da. Ikusten da, fisikoki, harina, ospo handia izango du honek, pentsatzen dut, iraungo duela, defensa lan horretan.
baina Mikelek ezker aire hori ikusgarria dauka, eta partida polita. Anderrek atzera. Bai, eta hor Rodríguezek eukio ezker aire sartzeko aukera, baina ja minutuak atzera kontaketa hortan geroz eta minutu gutxiago datzen dira momentuan ja bildur gehiago ere izaten da, eta ikusiko dugu azkeneko 20 minutu hauetan erasoko da aurkitzen dan edo bildurrak erasan da agian gehiago defentsa lan jazten. Eta hortxe lehen esan duguna, Gorriek 5 baino gehiago eman dituzte, 3 atzera, 5 pilotakada baino gehiago jarraian, eta epaileak urdinentzat antoa. Eta uste dut Anderkina kexu zela ez delako abisatu edo txistu ez delako egin edo... Bai, baina azkenen berak jarraitu behar dugu azkenen kontaketa, eta azkenen bere arazoa izan da kasu horretan. Ulertzen dut azkenean hor jokoan zaudenean eta berotasun horretan zerre agertzea, baina azkenen beha kontatu behar zerbait da, eta ez da konturatu bosgarren aldiz 3. kuadroa pasatu jarraian. 5 eta 4, urdinak aurretik, 19 minutu geratzen dira. Eta hemen partidak momentu batetik besteak klik egingo du, izan ere bikote bat bai edo bai arriskatzen hasi beharko du, atzetik dijoana. Eta hor joku aldatu egingo da. Bai, eta momentuz, arrisku gutxi hartzen nahi dez, azkenen partida oso berdindua doa, baina ja momentu batean bizpairu tantoko abantaia hartzen badu norbaitek hor ja partida guztiz aldatuko dela eta norabide oso ezberdin bat hartuko dela. Mikel ezker gantxoz ez du zabaldu nahi bezala, kantxe ardira atera zaio, Ikerrek bai, zabaldu eta luze, tanto bikaina. 6 eta 4. Eta ez dirudi 18 tantora iritsiko dianik, ja partido erdia pasada, eta indikan 6-4 bakarrik. Egia da azkeneko minututan tantoak askoz azkarrago juten dela, baina ala ere ez zait iruditzen 18 tantotara iritsiko dianik. Joni gainera etorri zaio pelotari, baina ondo eraman du. Eta tanto honetan egurrean, Iker Aleman ikusten dugu agintzen. Lehen aldiz, nola moztu den txapaganean Anderkinak haze tanto honek ere. 5 eta 6. Zaten ari nintzen lehen aldiz, 2 tantoko aldea zegoela markagailuan. Hori arriskutsua da, baina Anderrek bikain. Bai, eta bitantoko abantaia horrekin ja tendentzia aldaketa txiki bat ikusi dugu, ja Anderkin atzetikan sotamanoz erasora pasatzen saiatu da, ondorengoa bikain moztu eta tanto egin, eta azkenen markagailuak eta denbora zuten aidan horretan partida askotan aldatu diren da. Ikerrek aurrelaria bilatu du, Jonek bikain erantzun, bainatzera. Anderkinak bien tartera, txoste egin du, baina Mikelek eraman, eta Josuk esan dakoa, Anderkina pixu gehiago hartzen, bikotean, eta agindu nahian. Banjetxi,
ezkerrez, Zabaldu. Deja da Jonkinak, baina Mikel Iritsi orain Anderrek dotore Zabaldu ezker gantxoz. Urdina defensan, tanto honetan. Ipareta, Mikel Iritsi eta Gaman. Anderrek atzera. Beste Ipareta dotorea. Sotaman osorain atzera. Eta Urdinak defensan, txapa gainean moztu Ikerrek zer egingo du, deja dotorea, Txokora. Txokori bilatzen nahi dira, Jonkina bilatzen nahi dira, eta honek Zabaldu, Mikel Iritsi, Anderrek atzera. Oleaz, Alemanek, Zabaldu orainaz, etanto politia ikusten nahi gana, Mikelek atzera. Anderkinak, alduen egin du. Eta deja da politia zen, baina txapaztira berlinketa berriro. Bai, eta bai tanto zoragarri ikusi dugu eta bueno, lehenengo aldiz tendentzia aldaketa handi bat, bueno, oso erasokorri ikusi ditugu gorriak, bueno, hasiera batean Anderkina atzetikan pelota oso minutzen eta bueno, Urdinak alde batetik bestea mugitzeko gaitasuna daukala erakutsi du eta Jonkina aurretikan ere zoragarri ikusi dugu. Defenditzatu batu zaionean ondo defenditu, pelota mugitu du eta azkenen bueno, Iker Alemanek tanto egiteko nahi hortan dejada txokoan egiten saiatu da eta txopa bera juntzaio. Eta orain txapa bera joan zaiona, Jonkina izan da eta nik uste baietz. Pexu da, baina nahiko argia iruditu zait. Ikusten dugu, mentxe ikusiko dugu. Mikelek ezkerra bilatu ezkerrez, eta justu Mikelek tapatzen du, baina bai, nire argia iruditu zait. Soinu ezberdin bat egingo. Bai. Baina, bueno, partido oso entretenigarria ikusten egia. Bi jokatzeko modu oso ezberdin, eta bueno, bakoitza bere rekursekin, baina partida oso irikia ikusten egia. Zazpi eta 6 Urdinak aurretik. Lehen bitantoz egon dira aurretik. Aldea itxi dute, baina berriz ihes egiteko aukera. Mikelek sakea ezkerrez, Anderkinak ondo. Bai, eta bain berriz ere pelota mutela atea dute Urdinak eta ikusiko dugu ea zein etortze zaion ondo pelota hau, bueno, hain Anderkin atzetikan ere aukera daukanean mozten saiatzen nahi da, eta bueno, ikusiko dugu urrengo kantuetan pelota honekin nola ibiltzen bi bikoteak. Atzelariak Otasu eta hor ikusi duzu keinua Anderrek nola epaileari begiratu dion, epaileen eskuari jakiteko zemagarrena zuen hirutik atzerakoa eta orain kasi duela emate du. Mikelek atzera eta txistu egin du epaileak. Urdinek 5 aldiz atzea bota dute. Eta bai.
Azpina. Txiribidua konsegitu duentzat lehenetzukoen da, bain bai. Arau bitxia, baina politia aldi berean. Sakea Jonkinak orain, Mikelek, kanpora. Ipareta, baino kanpora, kontrakantxara, 8-7. Buelta eman diote markagailuari Kinanaiek. Eta 11 minutu 52 segundu. Faltaia. Bai, eta bueno, oain ja 11 minutu terdi gehatzen den honetan, bain urdinak ere ikusiko dugu, ze bueno, 8 tanto doaz gorriak eta gehienak urdinen utxengatik izan dira. Bai. Eta bueno, ez dakit horrek ere konfiantza pixkat kenduko ziren urdinei ala zer, baina bueno, oain ziurrenik pixkat erasoan hasiko diala eta ea lortzen duten bueno, berriz ere partida berdintzea, ala gorriak pixkat abantaila handiago hartzen duten. Eta defensan bakarrik ez. Esatean epan erasoan ere Jonkina ondo da bilela, orain Txapazpira beste berdinketa bat. Hortxe denbora ikusten duzue, atzera kontaketa. Trakea eskuinez erantzungo du Enderrek. Ja, Alemanek, pelota ezkerrez, bizi. Azken 10 minutuak, oraintxe sartuko gea. Finalerdi gogorranetan. Airearen bila Mikel, ez du gozatu, baina pilota zaila, eraman du Jonkinak. Sotamanoz. Ikerrek bizi, gainean da. Anderrek bi pareta, Iker Alemanek eskuinez, txapa gainean moztu. Eta Anderrek bikain iritsi, orain Dotore Jonek bi pareta, Iker iritsi eginda. Anderrek atzera eta tupust egin dute, epaileak ea zer erabakitzen duen. Tantoa. Hemen ikusiko dugu. Ez dakit, zer dut zegizun, Josu? Bai, azkenen, bueno, horrelako kasuetan epaiaren interpretazioa da. Bai. Epaia iruditu zaio, bueno, azkenen kasuntan Anderkina ez dela mugitu eta bueno, Rodriguezek Anderkina saiestu beharko lukeela. Egia esan, nik errepikapena ikusita zalantza dauzkat eta ziurren nik tantoa errepikatu egin nuke. Atzera Jonkinak, orain eskuinez bi pareta, Mikelitx txokoan utzi Dotore eta tanto. Goxo, txokoan Ozabalean nola utzi duen. Hemen ikusiko dugu. Iritsi eta txak. Eta Jon, ez da iritsi. Behatzina. Bai, eta bueno, 8 minutu besteik ez gehatzen da partidua, bueno, oso irekia ikusten dugu. Horre gehienez bitantoko abantaila egon da. Partido guztian zehar, bueno, oso partida berdindua, momentu batzutan, bueno, tanto politikak ikusitugu, bezadutan, utxen bat ere, eta bueno, ez da garbi ikusten hemen zeinek lortu behar duen finalerako txartela. Anderrek, Biorma, Txost, Mikelek eta tanto.
10 eta 9 berdinak aurretik. Bai, eta hor, Ander saiatuan bipareta egiten oso nazan, ze Mikel Rodriguez lekuz kanpo harrapatua zeukan, baina ez do lortu guztiz bipareta hori zabaltzea, eta gero Rodriguezek erakutsi do sekulako maila daukala hor aurrean tantoa bukatzeko. Ez ahaztu finalerako txartela dagoela jokuan. Presio handia beraz. Bukerako Mikelek, Jonkinak, Laman Ikerrek, ezker horma bilatuz, orain Anderkinak atzera. Atzelariak ikusten dugu oso ondo jetxitakoa eta ze tantoa egin duen. Lauter bitik, ezkerrez, txapa gainean eta ezker hormari itxatxita. Haze tanto. Bai, eta izugarrizko arrisko hartu hor. Bai. Baina egia da, gorriak oso ondo defenditzen nahi dela eta tanto egiteko daun zulo bakarra justo hor dela. Pixkat Anderkina atzen dagonean txokoan mozten eta bueno, Ikerrek oso ondo bilatu do eta tanto zoragarria egin do. Eta bain, bueno, 5 minutu terdi gehatzen die eta ikusten minutu hauetan Kina nahiek ze taktik hartu duten, baina baitu, baintxe. Bai, oparia. Kina nahientzat. Alemanek kontrakantxara bidali duelako pelota. 10 eta 11, Jonkina sakera. 5 minutu geratzen dira. Airearen bila zabaldu. Mikelek iritsi eta txokoratu eta ezin. Jonkinak. Eta orain bai. Kontuak serio jarria. Bi tantoko aldea. Partida nola dikoan ikusita, aldea handia da, Josu. Bai, eta bueno, 4 minutu terdi gehatzen dien honetan, bueno, ja oain argi dago 18 tantotara iristea oso zaila izango dutela eta bueno, eta denbora bukatzeak bueno, izugarrizko garrantzia duela. Orduan, bueno, oain pentsatzet hemen Anderkin atzetikan ere saiatuko ala pixkat pelota mugitzen eta bueno, tanto oin barra daukate berriz ere partidan guztiz hartzeko. Iker Aleman, seitik. Zer egingo du Jonek zabaletik zabalera eta tanto izan leke, ez? Iritsi Iker Aleman, Anderri gainera etorri zaio, ez du nahi duena egin. Ea orain. Kontrakantxara ezker gantxo hori eta 13 eta 10. Bai, eta orain uste dut Anderrek esan diola, bueno, bere anaiari aldatzeko eta be aurrean jarriko ala. Bueno, azkenen balen esan duten bezala be aurrelari izan da urte askotan baita ere eta bueno, bere buruarengan konfiantza dauka ea tanto batzuk egiteko eta partida honi buelta emateko. Eta bueno, oain berriz ere musika entzuten nahi gehan bitarten, ikusten da Armaiaetan giro ederra dagoela. Dotore. Jende pila gerturatua gaur bigarren semifinal hauek ikustea eta bueno, plazer bat izaten da frontoia horrela ikustea. Poza ematen du eta pilotak badu jarraipena inguru hauetan eta eskertzekoa benetan. Atxedena amaitu da, atxedena hartzen dutenean denbora geratu egiten da. Berriz Juantxe jarrikoa martxan, 3:35 ikusten dugu zera kontaketa.
Hiru tanto, talde handia da. Bikote gorriak lehen bezala jarraitu jokatu dira. Baina aldatu behar dute jokoa, arriskatzen hasiko dira. Finala eskuetatik ihes egiten aizaielako. Mikele kantxarrian atzera, oain bai. Aurrelari atzean eta atzelari aurrean ikusten hasiko gea. Ikerrak ez du gozatu, baina pelota zaila. Ondo, Jon. Bai, eta bain, denbora alde duten ez urdinek, ikusten bezala saiatuko die, bain Ikerrek pelota luzatzen, lau bat pelotak atzea botatzen momentuan, bat aurrean botako, eta berriz ere ziurrenik pelota luzatzen saiatuko da, eta modu hortara aprobetxatzen hiru tantoko abantaila dutela. Anderkinak indartsu atzera, orain ezkerrez, bien tartera, baina Iker Aleman bikain. Pelota zaila, Jonkinak, eraman duena. Ander, Stamanoz, 2 minutu atzera kontaketan. Bai, eta 2 minutu gehatzen honetan baita ere, azpimarratuko nuke gaur Iker Alemanek egindon lana. Egia da, partidu hasieratikan pelotari asko eman diola, pelota luzatu, gero ere pelota bai txokora eta bai ezker zabalera moztuz mina handia indola, eta gaina gutxi eginez, eta iruditzen zait gaur partidontako izarra beha izaten egala. Anderkina tanto bila baina ez du gozatu. Eta esan liteke jada bai. Urdinak finalean izango dela 14:10. Minutu bat geratzen zaio final erdi honi. Bai, eta hor, lehen onda tanto bat hor, Anderkinak Mikel Rodriguezi estorbo egin dion ala ez horretan, eta hori 9 eta 8 gorrien aldekoa zen, eta behitu orduztikan partida guztiz aldatu da, eta oain segurtasun eta zurtzi askoz gehiago jokatu dute urdinak, eta garaipen, oso merezitako garaipen bat izango dute. Amazazpi segundu, pilotak horrik aldatu Anderrek, eta badoa sakera, baina 11 eta 15 alde handia da. Sake laburra bizia, ezker Rantxo Bila txokoan utziez, txapara. Eta holaxe amaituko da, 16 eta 11. Besarkadak txikiak ere hortxe aitaren gana, pentsatzen dut. Bai, eta partidu ederra ikusi dugu. Azkenen, lau pelotari bikain, erakutsi dute hauek ere defentsa handia, eta bikain dakitela pelotan jokatzen, eta egia da urdinek merezitako garaipena jaso dutela azkeneko 10 minutuetan gehien bat hobeak izan dielako, baina kinatarrak ere erakutsi dute izugarrizko pelotaria diela. Eta ondoren lauterdiko jokatuko da, finalerdia, Beitia bigarrena Nazabal.
Jaialdiko bigarren partida hastera doa, 4:00. Hemen ere finalerako txartela dago jokoan. Eta gorriz, Bingen Beitia. Beitia bigarrena. 19 urte, Zeanurikoa. Eta urdinez, Igor Nazabal, 17 urte, Betelukoa. Sakea gorri, 22 izango da partida hau, eta esandakoa finala da, finalerako txartela dago jokoan, Arkaitz Murua zai dute. Eta lehen tantoa Beitiak sakez egin duena. Armaietan isiltasuna, baina zaletu gari. Zumarragako beloki pilotalekuan, zuzenean. Bigarren finalerdia, Josu, nolako partida, espero dugu? Bueno, nik printzipioz oso partida irikia ikusten dut. Alde batetikan, Beitia agian txapelketan hasieran favorito bezala ikusiko genuen partida honetan. Gainaz Zestauri 22-15 gazizion finala ordenetan, eta sekulako maila daukan pelotari bada, baina Nazabalek bere finala ordenetako partidan sekulako erakustaldia eman zuen. Egia da, Ibarluzean aurka partida jolazten izan, eta 13-4 zijotzela, Ibarluzea lesionatu izan, da ezin izan zen partida bukau. Baina, momentu horretara arte sekulako erakustaldia eman zuen, eta erakutsi zuen maila handiko pelotaria dela. Beraz, printzipioz agian Beitia favorito izan daiteken arren, ikusi beharkoa ea Nazabalek final ordenetan eman zuen maila berdina ematen duen, eta ematen baldin bado, partida irabazteko aukera asko izan ditzazke. Hasiera honetan, sakea agintzen. Eta egindako bioiengatik 2 eta huts. Beitia sakera. Nazabal berrestoan, Botore, boleaz. Jost. Ezkerraire zabaldu. Beitiak bildu. Zabaletik zabalera sutamanoz. Okaldia egin zuen Nazabalek, baina kontrakantxara joan zaio. Eta 3 eta huts eta haze konzentrazio arpegiak, ez biek bakarrik, publikoa ere bai, xili-xilik, pilota gozez. Bai, eta azkenen bi pelotariek ere bakite hemen final handirako txartela dagoela jokon, eta oso partida garrantzitsua dela. Sake bizia, zazpitik, ezkerrez, Nazabalek eraman, Beitiak atzean euki nahi du Nazabal. Goleaz, aurrera pausa eta aire sartu da. Sotamanoz esperatu nahi, baina ezin, Beitiak zabaldu. Nazabalek deja da zabalean. Beitia iritsi. Agintzen Nazabal tanto honetan. Botore aurkaria mugituz. Txokoan goxo utzi, iritsi. Orain komeriak. Beitiak atzera eta tanto.
lau eta huts. Tanto oso horra. Bai, eta bueno, biek izan dute tantoa bukatzeko aukera, baina horre Nazabalek airez aukera zoragarria zeukan tantoa bukatzeko, eta bueno, txokoan uste erabaki do, eta bueno, beitea nekatuta zegonez erabaki do, biderik motxin hartzea eta txokoan gehatzea, iristeko aukera izan do, eta azkenan gaina tantoa beretzat. Eta bueno, partidan ondo sartzeko tanto hau zoragarri etorriko zaie. Eta ikusi dugu, Nazabalek ze eman lezaken, tanto honetan ikusi dugu. Agintzen jartzen denean, zein dotore mugitzen duen pilota alde batea eta bestea. Eitia sakera. Ezkerra horma bilatuz. Baina aire zabaldu. Nazabal iritsi eginda, orain atzera bera. Oleaz Beitia. Ariketa jokaldi zaila zen hoi, eta bueno, Zabalean deja da. Bai, baina egia zoragarri engainatu dola Beitia, eta bueno, txapatikan metroa gorago botatare tanto ingo zola, baina bueno, egia jokaldi zaila zala eta bera juntzaio. Eta bueno, hain denbora eskatu do, nik uste bai ondo etorriko zela, bueno, horre pare bat tanto gogor izan dituzte, eta bueno, berriz ere pixka lasaitu. Nazabalek, bueno, bere botilleroarekin pixka ditu. Txaranga duinu eta guzti, eroki pilotalekua, bi pilotaria kantxan, Eitia bigarrena sakera. Sake zaila eraman du Nazabalek, ez, gora. Sakez bi tanto eginak ditu Eitiak. Osu, sakatzaile notoria dugu. Usten aidana da, sake hartzen honen gaina, utz gutxi egite ditun pelotaria da, pelota oso mugitzen dut eta gaina hori, azkenen gero daukizke rekurso asko bai defentsan bai atakean eta bueno, azkenen 6 tanto jarraian egin ditu. Eta bueno, hain gantxo hau bera juntzaio eta Nazabalek sakearekin minitea lortzen duen eta pixkat partida bere aldera eramatea. Pilota aldaketa. Zerbait nahi du Nazabalek. Bai, nik uste, ez dakit ze pelota motateako duen, baina
baina bueno, behai komuniko litzaioke pelota bat pixkat azpitik ibiltzeana, saiatu beitia beitiaren aire joko hori saiesten, ze, bueno, gantxoz mina egiten du, baina boleaz ere sekulako mina egiten du beitiak, eta bueno, baea lortzen Nazabalek bere jokatzeko hitz egiten nahi geha momentuan, oain gantxoa gaizki eman dio eta 7. tantoa beitiarentzat. 17 urte ditu Nazabalek, 2 gehiago beitiak. Final aurreko bada, urduritasunak ere kontuan hartu gaia, eta botillerako iso esaten dio, Nazabali. Cruz, lasai, oda beitia. Azpita bat. Txake zaila, dore, erantzun Nazabalek. Beitiak, beratu, zerrez. Gantxoko handeja da egiten saiatu da, etzai ondo atera, baina beitiak txapazpira. Bai, eta bain ikusiko dugu aber bigarren sake honetan Nazabalek lortzen duen sake hon atera eta sakez edo sake rematean tanto egitea. Nazabal sakera eta laburra irutu zait, baina epailek baleko azela esan dute beitia. Eta zaila eraman du orain, zabaldu Nazabale kontra kantxara. Bai, eta bueno, Nazabaleko hain sake aukidon bi aukera hauetan, gantxoz ez du asmatu eta biak kanpoa juntzaizkio. Ikusten da, sekulako doaia dauzkala, baina momentuz, ez da lortzen nahi gantxo horrekin asmatzea eta bueno, 8-2 beitiarentzat. Beitia. Sake gurutzatua, launa etxi eta eraman. Zer gantxoa Zabalera, Nazabalek erantzun. Orain zer? Berriro ere Zabalean tantoa nahi zuen, baina txapazpira joan zaio. Ezker gantxo hori. Bai, eta bueno, hasiera honetan ezker gantxoz bai Nazabalita bai beiteari kostatzen nahi zaie, eta bai, horri Nazabalek bat baino gehiago Zabalera bota ditu eta bueno, beiteak aldiz txapa bera. Nazabal berriro sakearekin. Sake gurutzatua eta tanto. Egindako lehenbiziko tantoa Nazabalentzat. Markagailuan laudoa, beste guztiak, beitiaren kaleak segiteak izan dira. Bai, eta sakea ez da guztiz ona izan, baina justo txostean eman do, eta bueno, beitiari pelota gainera etorri zaio eta tanto itea lortu do. Deteluko pilotaria. Nazabal, ezker gantxoz, txapazpira eta Nazabalek galdu duen 5. pilota. Nik uste hor, Zabalera jotzeko konfiantza nahikoa ez duela izan edo zalantza egin duela eta kenean txokora ere ezin. Bai, eta ez dakit urduritasunaren ondorioz ala zer, baina hasiera honetan kostatzen nahi zaio pelota eskun ondo sartzea, gehien bat
ezker esku horrekin eta bueno, ba, nik uste horre tanto pare bat egititun momentuan bagian askatuko dela eta beha daukan kalitatea erakusteko aukera izango dela. Olakotan Josu, ze izaten da, tanto luze xamar bat egitea aginduz eta ondo amaitu, eta konfiantza hori lortzeko. Bueno, azkenen nik uste bi gauza gerta daitezkela hor, egon da laugarren tantoa oso tanto luzea izan dutela eta batzutan hola tanto oso gogor bat izaten danean hankak batzutan askatu direnean uste dutan lotu nekearen ondorioz eta ez dakit agian bigarren hori gertatu zaio, baina nik uste behar joan komenditzaiona da hori pare bat tanto peloteatu eta beak tantoa bukatzen baldin bado, nik uste konfiantza pixkat hartzeko aukera izango gola. Eta aldiz, Beitia oso sendo ikusten da. Pilotari indartsua da. Eta dotore bilatzen ditu anguloak, lauterriko anguloak. Bai, eta azkenen gaina, tanto gehienak egin ditunak ez die izan gehiegi arriskatuz, baizik eta Beitiai da saiatzen dominatzen, pelota luze eta bizi jartzen, eta bueno, bain Nazabalek sakerrestu agora, 11-4, eta bueno, kanpotikan hitz egitea erreza da, baina iruditzen zait Beitia errezegi juten nahi dela markagailuan, ja 11 tanto egin ditu, eta bueno, ea bain bigarren deskanso honekin Nazabalek lortzen don pixkat askatu eta bere maila ematen hastea. Zeanuriko pilotariak lan erdiak egina ditu, badoa sakera. Sake gurutzatua, ondo Nazabal. Ezkerra irezaztu asmatu du pare eta dotore efektuarekin, iritsi baina txapaztira. Bai, eta nik uste torre Beitia saiatu ala, eramatea bakarrik gutxi iruditu zaio eta hor saiatu ala txokoan kontraerasoan tanto egiten eta bueno, bera jun zaio eta bain, Nazabalek aukera berri bat, bain, tanto honetan oso erasoakor ikusi dugu, bipareta zoragarria indo oso tamanoz eta bueno, ea aldaketaren hasiera etortzen dan. 5-11. Atera da ezkerroznatik, oso erresto ona. Nazabal atzeraka etorri eta paso. Ezkerra irez, Beitia, hanketara. Nazabalek altxatu du, orain ezkerrez, txapa gainean. Dotore Zabalean deja da, Beiti iritsi eta gurutzatu eta tantoa, azte tantoa. Arriskatu egin du Nazabalek Zabalean deja da eginez.
Beitia ondo iritsi eta gurutzatu. Bai, eta Beitiak tantoan zehar presio asko sartzen do, eta bueno, dominatzen hasten den momentuan, Nazabal hor lau lauterdi hortatikan pelota loratzen saiatzen da, pixkat lekua hartzeko asmoz, baina gero Beitiak izugarrizko bolea dauka, eta hor ja tantoaren joera bere alde juten hasten da, eta egia esan, Beitia momentuz asko zobe ikusten dugu, eta 12 eta 5 hau guztiz merezitako izaten nahi da. Beitia agintzen. Zabaldu orain Nazabalek. Kaso. Kantxarritik. Josuk esan bezala loratzen eta boleaz. Beitia agintzen. Eta ezker gantxo hori eta eskuan nahi bezala sartu eta txapazpira. 13 eta 5. Bai, eta iruditzen zait, Nazabalek hankak lotuta dauzkala, etzaio fresko ikusten mugimendutan, eta azkenen mugimenduak, hankako mugimenduak ez baituzu fresko, beti pelotara segundo erdi bat berandu iristen zea, eta asko kostatzen da hor dominatzera pasatzea. Eta Beiti aldiz ikusten dugu, kantxaren erdi hartzen behin eta berriz, aire jokoarekin velozidade asko ematen pelotari, eta Nazabal guztiz defentsan. Beiti esakera. Txapa gaina moztu. Nazabalek. Daman. Oleaz. Atzo. Txokoa mizten saiatu da. Beitia etzai ondo atera. Nazabalek txokoan ez. Txapazpira. Goxo utzi nahi izan du. Ez du asmatu, hemen ikusko dugu. Bai? 14 eta 5, eta partida azkar doa, azkarregi, Nazabalentzat. Beitia berriz, sendo ikusten da, Bai, azken tantoetan, pelotaren dominioa geroz eta garbiagoa izaten nahi da Beitiaren alde, eta Nazabali asko kostatzen nahi zaio hartu eta pelotakadaren baten dominatzen jartzea, eta horrela Beti defentsan egon da oso zaila izango do partidari buelta ematea. Eta goiko txapara. Gauzak ondo ez doazenean, holako xeak pasatzen dira. Txapak azaltzen diela nahi gabe. Bai, eta azkenen pelota luze jartzen saiatzen nahi da Nazabal basak erresto horretan, baina luze jartzen saiatzen dan horretan baten bagora juntzaio, eta bestela Beitia boleaz sartzen nahi da eta izugarrizko min egiten, eta ea partidaren dinamika aldatzeko aukera izaten du Nazabalek, ze badauka hori egiteko gaitasuna. Orain, agintzen saiatu da baina Beitiak buelta emateko saiak eragin du, hala eta guztiz Nazabalek tantoa 6. Egindako 3 ditu, egitako bat sakez, baina galdutako 7. Aldiz Beitiak galdutako 3 bestik ez, eta egindako 8 horietatik 4 sakez. Eta beharrezkoa dauka Nazabalek oain sakearekin asmatzea. Tanto bolada bat, partiduan sartzeko.
konfiantza lortzeko. Beteluko pilotaria, badoa sakera. Ezker gantxoa zabaldu, kontrakantxara. Ezin sinistu dabil. Bai, eta bueno, ja iruzpalau juntzaizkio modu hortara kanpora, gantxoz, gantxo garbia zeukan eta bueno, beha gaina hori arma handi bat dauka, baina ez da lortzen nahi eta pelota kada asko kanpora juten nahi zaizkio. Beitia sakera 16-6. Zazpitik Nazabalek, ezkerrez. Txokola jeitsi, Nazabal iritsi, ipareta, tanto. Oso ondo Beitia, Bai. Tanto aginduz, sendo. Baina handirik ez zaio ikusten. Ez, eta bueno, azkenen Nazabalen kasuan gauzak ez dienan ondo ateatzen eta aukera daukanean ez da lortzen bera dauzkan errekurtsoak martxan jartzea eta azkenen dinamika negatibo batean sartu da eta kostatzen nahi zaio horri buelta ematea. Eta pena bada, finala ordenetan erakutsi zon izugarrizko gaitasuna daukala pelotan jokatzeko, erasorako, defentsarako eta izugarrizko pelotaria dela. Eta bere botilleroa behin eta berriz zaio, pixkat iztarrak aktibatu nahian eta nahi ere sentsazioa emateit eta iruditzen zait tankak guztiz lotuta dauzkala. Eta, kalterik handiena bide hortatik etortzen nahi zaiola. Azkenen, hankak ez bauzkazu harin eta ez baituzu modu egokean sentitzen, pelotan jolastea oso zaila da. 17-6, Beitia sakera. Zigote nahi bezala egin, baina eskuinez erantzuteko aukera izan du Nazabalek, baina txapazpira. Eta burumakur ikusi dugu atsedenaldian aurkian Nazabal, baina olakoetatik ere duzu ikasi egiten da, eta hobeto esan da ikasi egin behar da. Ez da guztik. Bai, azkenen, ziur nago kriston ilusioekin etorriko zala eta partida hontarako plan zehaz bat izango zutela Beitiari irabazi ahal izateko eta gero martxan jartzeako garaian ez zaio ezer ateatzen ari eta bain bezala gaizki emandako pelotaka horietan ere Beitiaren alde erortzen nahi die eta zaila da horrelako egoera kudeatzea 17 urteko mutil batentzat eta gaina badaukazunean sekulako ilusioa final handian egoteko. Baina badaude doaiak hor, agerikoa da. Beraz, lanean segitzea geratzen da, Beitiak sake bikaina, Nazabalek errestu ona. Zabalera, Nazabal iritsi eta jaso, oleaz. Nazabalek defensan, oantxokoan dotore utzi du Beitiak, iritsi Nazabal. Gurutzatu, bikain Nazabal. Oantxokora berriro, Zabalean dejada, baina kontrakatxa da.
26. Bai, eta bain sekulako lan hain do Nazarrek defentsan, Bai. eta bueno, egia da, hor, rekurso oso interesgarri bat atea dola, ezkerrarekin txokotikan Zabalera inakua egiten saiatu da, eta bueno, egia da hau ere kanpoa juntzaiola, baina bueno, errekurtso aparta iruditu zait, eta gaina, bueno, nik uste dut erakutsi nahi dola beak ere, bueno, pelotan gaur erakusten edana, baina askoz ere gehiago jokatzen dakila. Sakez egindako 6. Beitiarentzat eta Xalouek bere azken sakea iragartzen dute. Hogeita bat eta 6. Eta bueno, eta gogorra da azkenen hor banakako partido baten zeizunen ez errateatzen, eta bueno, momentu gogorra dio, baina Orain aurrera joan da Nazabal, Beitiak Zabalera atera du, baina motz. Itxia. Nazabal ere epailari begira geratu da, baina bai, motz. Zazpi eta 21. Beitiak harrapatu indo, Nazabal aurrea jungo zala edo susmoa izango zen, eta bueno, Zabalera zoragarri indo, baina motz. Nazabalek zute gurutzatua gaintxokoan Beitiak iritsi eta Dotore Nazabal lehen bizi aurrean, gero atzera. Eta gutxienez, horixe, beste tanto bat jokatzeko aukera. Eta sentsazio hobekin partida amaitzeko aukera. Baina Txapazkira sakea, 22 eta 8. Eta bueno, justu aipatu ez du, sentsazio hobekin gehatzeko aukera, eta guztiz kontrakoarekin gehatuko izan da, eta bueno, egia da, hemendikan animo guztiak emate dizkigula Nazabaliz, bueno, badakigu izugarrizko pelotari dela, eta bueno, gaur jokatuna, baina askoz ere gehiago jokatzeko gai dela, eta bueno, jarrai bezala entrenatzen aidan bezala, eta ziur aukera gehiago izango ditula finala horretan egoteko. Zalantzi gabe, eta Beitia berriz, finalista Arkaitz buruaren aurka. Josu, final Dotorea gehatu zaigu. Bai, izugarrizko partida izango da Beitia eta Arkaitz inguruarena. Bi pelotari izugarri eta gaina joko puntu ederrean daudela erakutsi dute txapelketa guztian zehar. Eta bueno, eta gaina favorito garbirik gabeko final bat izango da. Bueno, finala aurrekoa, espero baino errezago agian. Bueno, hori kanpotik izango zen. Barretik, bueno, hasieran tensioa zetorrinez, da kosta oin eta apuruete gozetea hori. Baina, bueno, azkenean botierogaz pentsaute ekarri peinategaz, alik eta luzean jolastu dira eta gozputzera, bueno, ondo urten dau. Alde handiaz,
irabazi duzu, baina Nazabalek arriskua duela erakutsi du eta ezin fidatu 22 iritsi arte. Bai, gaur ez da izin bere egun honena, baina pelota eskuen aukin dauenean jakin dago amaitutea, baina, bueno, pozik irabazite eta ia finalea zela. Eta berriro Zumarra gara etorri behar da, hurrengo asteazkenean Arkaitz Muruaren aurkari handia. Bai, oso ondo dabil azken aldien, dakigu moduen danok, eta badakigu laute dela igual jokamolde onena igual gure mailan, baina, bueno, ez teko bildurrik eta irabaztera gatoz. Zorionak. Eskerrik asko.
txapa airera eta igoa Bernaolaren alde izangote da. Kostatzen nahi zaio txaparroi, bai, urdinek sakea. Eta epaile lanetan, ez diteu, aurkeztu egin joken, azken partida honetan aurkeztuko diteu, Ander Ibarluzea eta Juan Mari Erostarbe. Eta Josu, zura nahi alantzate hitzak esan barbe, jo izan ere haze lan egiten dena, haze meritu daukena, pelota munduan. Bai, Itzalean, baina lanean beti. bai, egia da, ba, bueno, azkenen baia duela urte desente lehenengo, bueno, ba, Zumarragako pelota eskola hartzea erabaki duten, bea eta bueno, ba, inguruko beste batzuk eta, bueno, ba, orduztikan ikararrezko lana egin dute pelota eskolaren alde eta horretaz gain, ba, bueno, ba, memorialik goini txapelketa hau ere, bueno, ba, nahi zuten urtez urte indartu eta gaur egun, ba, bueno, bere agoten da hor egunez egun ba sekulako lan egiten txapelketa honen alde eta txapelketa hau egunez egun ba indartsuago izateko ilusioz. Bigarren finalerdia Binakako txapelketa honetakoa hasi da. Igoak gora bota du hor, Ezkerrorman. Eta hauek ere finalerako txartela. Eta finalean Zai, Arribilaga eta Elorz. Lehengo asteazkenean garaipena lortu zuten Etxeberria eta Arbizuri 22 eta 19 irabazita. Partida parekatua joan zen ura, ea nola joaten den. Bai, eta bueno, hasiera batetan partida irekia izango dela dirudi. Finala ordenetan bi bikoteak izterdi asko egin behar izan zuten gaurko finalerdi hauetarako txartela lortzeko. Eta bueno, lau pelotari hauek lau pelotari oso sendo die. Aurrean Gutierrez eta Igoak kriston pelotariak, defentsa asko. Gero tanto bukatzen ere artistak eta bueno, atzean bai Azpiroz eta Bernaola die bi pelotari sendo, huts gutxi, kantxa asko kubritze duten bi atzelari eta bueno, ez da garbi ikusten partiontako pronostikoa eta bueno, ikusiko dugu partidak ze norabide hartzen duen lehenengo tanto hauetan. Eta zuzenean hementxe Beloki pilota lekutik, Zumarragatik. Eta ikuslen artean etxean, badakit, Luis Galarraga handia hortxe dagoela. Partida guztia jarraituz eta erari besarkada bat hemendik. 2 eta huts gorriak aurretik eta pozgarria. Ez alde batetik, Errioxako pilotari bat hemen ikustea. Bai, eta bueno, oain ezkerraide zutxe egin da, baina Gutierrez sekulako pelotaria, sekulako aurrelaria. Egia da, finala ordenetan maila oso politia eman zola eta bueno, lortu zutela Irribarria eta Sant Estebani 22 eta 20 irabaztea, gaina partida azkeneko tantoetan atzetik jun eta buelta ematea lortu zuten eta bueno, guretzat kriston poza da Errioxako pelotari bat hemen egotea eta gaina horrelako maila daukana. Azpirozek txapara. Eta nahiko partida hasiera hotza edo ez dakit hotza baino utxuneekin. Bai, azkenen oraindikan ematen du partidan ez diela guztiz sartu. Huts errez batzuk ere ikusi ditugu eta bueno, nik uste gaina lau pelotari sendo izan da, beharko dute tanto luzetxo bat egin, partidan ondo sartu eta gorputza zein eskuak ondo berotu eta ziur
ba hemendikan aurrea maila altuko partidu bat ikusiko dugula. Igoak Zabalera sakea, barruan da. Bernaolak atzera. Spiros, ezkerrez. Ondo. Igoak atzera. Hauden bat tanto luze hori. Bernaola. Gutierrez laguntzera bostetik boleaz. Igoak, dotore, haze tanto. Ba, Josu, eskatu duzun tantoa, hoxe zen. Bai, eta oantxe ikusi dugu justo gaina, bueno, Igoa eta Bernaola ze pelotari mota dien. Ez die pelotari guztiz otzaileak edo ez die pelotari luzeak, baina asko arrimatzen dute eta direkzio, bueno, norabide askorekin ematen dute pelota bakoitza, baina hemen bi hiru tanto jarraian Aspirozen ezkerra bilatu dute eta gaina 8 kuadro inguru horretan, eta guain Gutierrez laguntzera etorri dan honetan, Igoak zoragarri aprobetxatu du eta gantxoz izugarrezko tanto egin du. Igoa erasoan, zabaldu. Orain txokora. Bernaola. Airearen bila txokoan, Gutierrez iritsi egingo da eta atzeratu. Bernaola airez bikain. Aspiros, seitik. Eta goiko txapara Bernaolak. Ere lehen galdutakoa. Iruna. Pelota aldaketa. Bai, eta bueno, partido hasiera niretzako harritu dit. Azkenen hain pelotari sendoak izan da eta bueno, beraien toaiak ikusita, huts gehiago ikusten egia tanto onak baino. Eta bueno, nik uste dut hasiera hau espero ez genuen arren, berriz ere partida norabide zuzenago hartuko dela eta kalitatezko tanto gehiago ikusiko ditugula hemendikan aurrera. Aspiros, Kunez, indartxu. Gutierrezek nahiago izan du botera jarri. Eta orain, atzera. Orain bai, ez du gozatu. Boleaz. Bernaolak seitik, indartxu. Gutierrezek boleaz bikain jetxi, Igoak atzeratu agintzen urriñak, tanto honetan. Eta Bernaola gozatzen ikusten dugu. Bai, eta bueno, Bernaolak daukan doai garrantzitsuenetako bat da azkenen pelota daukan bakoitzean esku gozoa dela, oso ondo sartzen du eskua pelotan eta altura frontisean oso ondo bilatzen du, eta baina ere erakutsi du modu hortara pelota luzatzeko gai dela, eta hori behin eta berri egitea lortzen baldin badu, Igoak aurrean aukerak izango ditu tanto bukatzeko. Eta airez ere bikain moldatzen dela erakusten ari zaigu. Naiz eta atzelaria izan. Gutierrez, boleaz, bi pareta. Kantxe harritik, Igoa. Aukerakoa. Gozatzen segitzeko Bernaolak. Aspirozek airea kendu, Igoari, Gutierrez bolearekin. Bien tartera. Orain bipareta efektuarekin, dotore. Igoa iritsi ordea, txostegin. Eta aukerako bain berak, atzera bikain. Baina, ez du buruz gain pasa. Aukerakoa Igoak.
Eta Bernaola lasaitasun pixkat jarriz, atzeratu eta airearen bila. Joan da baina txapazpira. Bai, eta bueno, oainigoak azken pelotakada horretan utxe egin donarren, oain bai bete-beteko tantoa ikusi dugula, bai erasoan, bai defentsan, eta bueno, oain bai beraien doaien islada izan dela tanto hau. Defentsa handia, kolokazioa, erasoan ere gaitasun handiak, eta bueno, baita ere Bernaolaren aireko jokoa ikusi dugu tanto honetan. Azkenen, maila honetako partidetan Bernaolari sarri tokatzen zaio behar baino golpe luzeagoa duten atzelarien aurka jokatzea, eta bueno, doai hoiei aurre egiteko askotan aireko jokoa erabili behar izaten du, eta gaina maila ikaragarria daukela erakutsi du orain ere. Igoaren erresto izan da. Sakea kantxa erdira eta Igoa sartu da. Orain Gutierrez ekatzera. Eta Bernaolak behatzitik ezin. Azpiroz, agian, orain diken gaude ikusteko bere doaiak. Bai, azkenen, bueno, gorriek, bai Azpiroz eta bai Gutierrezek beso biziagoa dute urdinek baino, pelota luzatzeko gaitasun gehiago, eta aldiz Igoa eta Bernaola, bueno, beso hain bizia izan ezarren, dutena da pelota beti nahi duten lekuan jartzeko gaitasun gehiago, esku gozoak, eta bueno, jokatzeko modu ezberdinak dira, edo gaitasun ezberdinak dituzten arren, bueno, nik uste dut Igoa eta Bernaolak badutela aukera partidari bueno, bere doaiekin aurrera ateatzeko gaur ere. Eta gora joan zaio Bernaolari, aukerakoa zuen, gozatzeko hiletakoa. Gozatu du, baina goiko txapa entzun dugu. Eta gorriak isil-isilik, aurkarien utxuneak, utxegiteak aprobetxatuz, 6 eta 3. Bai, eta bueno, normalean Igoa eta Bernaolak partidan zehar gutxi egite dituzten arren, gaur hasieranetan 6 tanto dituzte aurka, eta horietatik 5 beraien hutsak izan die. Eta bueno, beraien hutsak murrizten saiatu beharko dute lehenik finalako txartela lortu nahi baldin badute. Igoa, boleaz, Gutierrez, atzera. Orain boleaz, ezker horma bilatuz, ezker gantxoa, ez du gozatu atzera jo nahi zuen, baina hortxe geratu zaio. Azpiroz atzeraka, ezkerrez bikain. Igoak ere ez du gozatu, Gutierrez agintzen jartzeko prest. Badoa. Igoak efektuarekin erantzun dio. Orain zabaletik, Bernaola eskuinez bildu. Azpirozek eskatu dio, baina Gutierrezek pelota zai hori eramatea erabaki du. Eta orain, sotamanoz, barren izangote da, bai, ez, epaileak ez dio. Ez dakit ba, nik zalantza dukat, gu hementxe gaude. Hemen ikusiko dugu. Ez dakit. Bai, hor... Neri zuzenean barra niritu zait, baina... Bai, eta hor ere errepikapenean ona zirudien, baina bueno, hor... Ja ez du balio, epaileak eskualtxa baitu. 6 eta 4. Eta bueno, azkenen zuzenean hor gutxigatik izaten dien horiek zaila izaten da eguneko egunean asmatzea.
Eta urdinentzat, sakea. Eta garrantzitsua gorrien tanto boladari amaiera eman diotela. Dado aigo. Gutierrez egin sartu da. Iuak txokoan utzina izan du. Baina Gutierrez hortxe zegoen. Eta hasiera honetan Gutierrez jokuan asko sartzen ikusten dugu, Josu. Bai, azkenen hori da bere jokua, beak boleaz eta bueno, azkenen arma ikaragarri hona dauka, gaina defenditzetik erasora pasatzeko gaitasuna dauka. Eta ikuste egun bezala bai ezker eskuin golpe pozoitu dauka eta golpe bizia. Kapeianen antza hartzeiot. Hor giratu danen, etorri zain burua, kolpea eman dio eta bere gorputz osa giratu du eta... Bai, gehien bat ezkerrarekin eta, bueno, bai badauka bere antza pelotakada batzuetan. Baina haren maila iritsi nahi bali madu lan asko egin beharko du, ondia izan zen. Eta orain Bernaolak ezin, atzetik, txapazpira. Sartu du baina. Ez utxe egite bat. Eta lau. Bai, eta bueno, duela pare bat tanto aipatu ez du, aspirozi gehiegi ikusi ez diogula, eta nik uste dut, bagian partida xeranetan justo hori dala onena, ze bueno, gehienak Bernaolak ja hiruzpalau huts egin ditu, Igoak eta Gutierrezek ere beste pare bat huts egin dituzte, eta bueno, Aspiroz hor agian ez dugu ikusi golpe ikusgarriak ematen, baina momentu huts bakarra dauka, eta bueno, eta ikusten dugu sendoa dela, gaina pelota geroz eta gehiago arrimatzen, eta bueno, nik esango nuke partida hasiera honetan gutxinaka atzeko kuadroetan ere gaientzen nahi dela. Hori da, eta horren adirazle, tanto hau, Gutierrez utzi egin dio, pelotari pasatzen eta Aspirozek bikain atzeratu du. Korriak erasoan, begira. Ezkerrotman, zaila, Bernaolarentzat eta hau atzean egindako tanto bezala jarriko diegu. Intentzio guztiarekin gurutzatu delako eta atxeden aldia eskatu dute urdinek. Markagailuak aldea erakusten duelako, Josu. Bai, eta bueno, urdinentzat notizia txarrena da, gorriek egindako bi tanto besterik ez dituztela eta markagailuan 8 tanto doazela. Normalen Igoa eta Bernaolaren doaiek handienetako bat izaten da defentsa eta huts gutxi egite dituztela, eta gaurko partidan kostatzen nahi zaie huts gutxi egitea, eta azkenen lau tantoko errenta hartu dute bai Gutierrez eta bai Aspirozek. Goñiren omenezkoan finala erabakita geratuko da binakakoan, baina beste binakako finala handi bate baukau. Igande honetan?
Bai. Profesionaletako lehenengo mailako partidoa. Berezia izango da, arrazoi ezberdinengatik. Albizuk txapela irabaziko aukera duelako agian, lehenbizi, ezkurri atzean. Osagai interesgarriak. Altunare horra bat, noski. Uteko asmoi bai, Iruñaldea? Ez, nik etxetik ikusiko de partido hori, baina gustora. Itzordu garrantzitsua egan denetan, Nafarroarenan. Beloki pilotalekuan, atsedenaren ondoren hementxe, lau pilotariak, tanto gogor batean, Gutierrez Ekairez defensan. Orain atzera, Igoa defensan Airez, jokoan sartu nahi du. Espiroz. Gutierrez atzera etorrita. Defensa lanetan. Bernaola zazkitik. Gutierrez boleaz, pilota jetxi, Igoak zabalera, intentzio guztiarekin eta tanto, ez? Eskua altxatu du beraz. Nahi gabe, esan nahi du horrek. Bai, eta, oain eskapada horren ondorioz tanto egin dute urdinek, baina, gora ipatu nahi non Gutierrezen lana aireko joko horretan, ze, horregon die momentu batzuk nun Igoa eta Bernaola dominatzen hasi die, baina hor lauterdi horretan jartzen da Gutierrez eta boleaz defenditu bakarrik ez, baizik eta momentu askotan erasoera ere pasatzen da arma horrekin eta gaina Azpirozi pelota txar asko kentzen nahi da. Igoa sakera. Zabalera. Gutierrezek hori ere boleaz. Bendeja da. Agintzeko gogoz dago Igoa. Eta jokoan asko sartzen nahi azken tanto hauetan, orain atzera luzatu, Azpirozek zazpitik. Ezin airearekin hor. Eta gorriak agintzen jartzeko aukera, baina Igoak saltsa nahi du horra aurrekaldean. Bernaola. Azpirozek barruan. Boleaz Igoa, Gutierrezek alduen agindu orain txokora sartu dio, Keinu eta Gutierrez Airez asko laguntzen. Bernaola. Tertzipik Azpiroz. Bien tartera, baina Gutierrez hortxe zegoen, orain dotore Igoak, tanto, kontuz. Bai, eta egia da, oain tantoa Igoak egin dola zoragarri, baina momentu askotan jokoaren ekimena ere gorrien alde izaten nahi da. Hala ere, iruditzen zaitena da, hain pelotak pixkat moteltzen juten dien bitarten, urdinak partidan gehiago sartuko dela oraindikan ere, eta oraindikan ere partido berdinduago bat ikusiko dugula. Eta ikusi dugu, Igoa gogotsu dagoela, parte gehiago hartu nahi duela, agindu egin nahi duela eta ikusgarritasuna ematen du horrek partidari. Zabalera berriro dotore. Ezker gantxo bikaina. Bai, eta erakusten nahi Igoaz nolako pelotaria dan.
defentsa handikoa, baina gero erasan ere artista, eta ja baditu lau tanto eginak, eta gaina ikusten dugu, ezker gantxo horrekin min asko egiten dola, eta oso errez zabaltzen dola pelota arma horrekin. Sakea zabalera. Gutierrez atzelariari laguntzen, Igua berriro airez. Ezker arma bilatuz, berriro boleaz pilota jetxi egiten du. Utzi Bernaolari honek atzera. Gutierrez ekatzera. Aire sartuko da ezkeinu, Aspiroz. Igua ez dago barkatzeko eta jokoan sartu da berriro, orain utzi, Bernaolak eraman, Gutierrez ekeinu, aukerako Azpirozek. Bernaolak bikain defensan airez. Aspiroz. Gutierrez ezker arman sartu zaio. Azpirozek ederra eman dio orain. Bernaola. Gutierrezek txokoan airez. Igua iritsi eta bipareta elegantea. Txost. Hala ere eraman. Lehen bizikoan. Haze defensa. Eta bain Bernaolak airez ezin. Bai, eta bueno, begia da tanto oso bizi ikusi egula, hor Gutierrezek moztu hortan gutxigatikan ez da txapara jun, eta azkenen Bernaolak tanto honetan erakutsi defentsa izugarria daukala airez, baina ezkerra airea hau bera juntzaio. Behatzi eta zazpi. Esan lehike ja Urdinak bai, jokoan sartu diela erabat. Hasierako utxegite haiek iragana diela eta euren joko moldea ere aurkitu dutela. Igua airez erabat lagunduz eta erasotuz. Eta horrek esan nahi du partida politia daukegula horretik. Gutierrez ekatzera. Bernaolak huts berriro da. Bai, eta bueno, bain gerturatzen nahi zien Urdinak, azkenen huts gutxigo egiten nahi zielako azken tantotan, baina bain berriz ere Bernaolak eramateko pelota bat huts egindo, eta gorrik hor jarraitze dute. Bi tanto bakarrik eginak, Bai. baina 10 tanto poltsikuratu dituzte, eta Urdinek irabazine baldin badute huts gutxiago egin beharko dute, ze bestela Azpiroz eta Gutierrez erakusten nahi die oso pelotari sendok diela, eta ez dutela barkatuko. Eta bikote gogorra osatzen dute, Ederki ulertzen dira, Gutierrezek asko laguntzen du, eta erasoan ere min egiten dakila erakutsi du, orain txapa gainean moztuta. Igoak ezin lauterritik. Bai, eta bain arte Gutierrez asko gustatzen nahi zait, eta bai da erritmo asko jartzen tanto bakoitzean, bai airez, bai botez, defentsa, baina kostatzen aizaio tantoak egitea, bain bigarren tantoa begindo, eta ea bain bere askatzen dan, eta aurrean tanto gehiago egiteko gaidan. Sakera, Rioxako pilotaria, Iguak, airez, restoa, Bernaola. Eskuinez gozatuz, atzera, Piroz azpiterritik ezkerrez. Gutierrez, otamanoz, txapazpira. Eskuan ondo sartu.
Eta txapa gainean balima zen oso arriskutsua izango zen ies egindako pilota hori. Pia. Bai, eta bueno, eta momentu zirutantoko abantaia eta abantaia hori ba huts egindakoetan dago. Azkenen igoaia lau tanto eginak dauzka, Gutierrezek bi, Azpirozek ere tanto bat egin du, baina huts egindako gehiago dituzte, gehien bat hasiera honetan Bernaolak eta hor dator ba partidontako abantaia hori. Azpiroz zazpiterritik oso ondo, 6an jarri du pelota, orain zazpitik, Zabalera, barran da. Bernaola iritsi eta bildu, Gutierrez, atzera. Azpiroz ezkerrez, eta gorriek pilota atzea nahi dute. Eatzitik, Bernaola. Gutierrezek ere atzera. Goiko txapa etzuen urruti. Pilotarrek Igoa sartu da, boleaz. Txokotik txokora. Gutierrezek, Azpirozek. Erori eginda, altxa da. Gutierrezek aukerakoa. Atzera luze ezkerrez. Airez Bernaola bikain. Atzera. Bien tartera, Bernaolak, ezkerrez Dotore. Piroz. Igoa dator, atzera, laguntzera atzelariari. Gorriak agintzen tanto honetan. Urriñak defensan. Pirozek atzera. Gutierrezek lauterritik, indartxu, Igoak atzera. Tartea zabaldu du Igoak, ea oraingoan. Aire sartzeko aukera duen. Sartu eta zabaldu. Juancho Juan utzi du, Gutierrez iritsi eta atzeratu. Piroz. Igoa irutik aire sartu da. Efektorekin bildu Gutierrezek eta Igoak atzera. Bai, eta nik uste hemendikan aurrea horrelako tanto gehiago ikusiko ditugula, gutxinaka gorrien bizitasun hori agian pelotaka bakoitzean tanto luzatzen da momentuan agortu ingo zaiela, pelotak ere gutxinaka ere gastatzen jungo die eta bueno, tanto luzeoetan ikusiko dugu zein moldatzen dan, ze bikote moldatzen dan hobe. Gutierrezek atzera, aire sartu beharko du Bernaolak. Oleaz bikain, Azpiroz, lautik. Ezker horma bilatuz. Oleaz Gutierrez. Igoa. Airearen bila, ez. Txepa gainean mozutakoa intentzio guztiarekin hori bai. Gutierrezek eraman ordea dejada txokoan. Azpiroz bikain iritsi da. Tanto politea, borrokatua. Gutierrezek atzetik. Orain erasora pasa nahi izan du. Horma abiatu nahi izan du Igoak, airez, zabaldu bikain, Gutierrez iritsi. Gainean da. Oleaz Azpiroz. Bernaolak ezin. Azpiroz, emango diogu tantoa, goleaz. Egindakoa eta Josu haze tantoa. Gogorra. Bai, eta bueno, oso tanto gogorra eta gainea, bueno, kalidade handikoa. Azkenen
Igoa eta Gutierrez asko sartu die jokun, airez, atzelariei pelota kenduz, gaina erasoan ere saiatu die. Eta bueno, Aspiroz beste behin kriston partidua egiten nahi da. Azkenen nahi da, defenditzen, pelota gaina arrimatzen nahi da, askotan baita ere, ikusten honen Bernaola lauterdi horretan jartzela eta aire sartu ardanean, hanketara botatzen saiatzen da edo bestela paretarekin, eta zentzu handiz ematen pelotari, eta ja da, bi tanto egina dauzka eta bakarra galdua 12 eta 8 hontarako. Tanto bola da orain, gorrin aldekoa da, den urdinen izan da. Aspiroz. Gutierrezek golea zabaldu, Igoa atzeraka etorri eta bildu. Bernaola, aukerakoa. Luze. Etzit erditik, Aspiroz, Dotore. Igoaren ezker gantxoa zabalera Gutierrezek atzera. Ezkerkada bikaina, Aspirozena. Ipare eta efektuarekin Gutierrezek, Igoak zabaletik zabalera. Bernaolak atzera. Igo airez, du. Nahi bezala jetxi, orain txokora, Aspiroz iritsi. Hau ere, tanto gogorra. Gutierrezek golea bera. Orain, Ezkerrez, atzera Igoa. Aspiroz. Bai, eta Aspiroz defentsan iten edan lana hor txokoan ikaragarria. Ipare Dotorea Igoak, tanto ez Gutierrezek eraman, haze defensa. Ez du gozatu Ezkerrez Igoak, Aspirozek, bosterritik, txokoan goxo utzi du, Gutierrezek deja da, eta Igoak atzera, Aspiroz zabalera zijoan orain atzeraka ezin. Justu baina ezin. Haze tantoa. Bai, eta lehen epatu egun bezala, bain ja tanto askoz ere borrokatuagoak izaten nahi die, nik usteet oain ja, gehiago kostatzen nahi zeila gorriei dominatzea, urdinak ere, ikuste ditugu beste sendotasun puntu batekin, eta oraindikan partidu asko gehatzen da, eta ez dakit zen horabide hartuko partidu honek, baina iruditzen zait gutxinaka urdinen aldeko joera bat izaten nahi dela, eta pixkat partidua beraien aldea eramaten nahi dela.
merezitako atsedenaldia, lau pilotariek hartu dutena. Eta finalerdi emozioz beteriko finalerdia, parekatua. 12 eta 9 eta 12 izango dugu, sakea Igoak baitauka. Eta ea, euren bolada lortzen duten urdinek. Zabalera intentzio guztiarekin sakea Igoak, Azpirozek, barruan. Bernaolak ez du gozatu orain, eta Gutierrezek ere ez, eta Igoak atzera. Piroz. Igoak gantxo indartsua, Gutierrezek ere bai. Keinu. Piroz. Igoa boleaz defensan. Bien tartera. Igoak eraman. Ipar eta Dotorea. Gutierrezek atzera, pelota zaila Bernaolak airez, ondo. Piroz, eskuinez. Luzatu eta eraman Bernaolak. Orain txapazpira. Gutierrezek bi pareta egin nahi izan du eta txapazpira joan zaio. Aldutako laugarrena Errioxarrarentzat. Bai, eta etzekoan aukera ikonena bi pareta egiteko azkenen, pelota indarri gabe zijon eta hor indar guztia beak hemen barra zeukan, eta azkenen, bera joan zaio. Eta, tanto hontan, Azpiroz ikusi dugu ezker eskuin pelotaka Dotoreak ematen, eta Bernaola atzean oso sendo, eta lehenengo partidoko lehenengo 3-4 tantoak hotzak izan dien arren, oain hartu dia partidon, tanto oso gogorrak izaten nahi die gehienak eta partido oso gogorra doa. Bernaola. Azpiroz, azera restoa, eman diona sakeari, eta orain agintzen jartzeko aukera. Seitik. Igoa lautik airez. Gutierrez atzera. Igoak alduen egin du, Gutierrez entzat aukerako orain. Zeratu airearen bila. Aze tanto. Aze ezker gantxoa. Gutierrezena. Ikusiko dugu errepikapenean. Artea zabaldu eta gero behartuta gainera, Bergantxo hori. Bai, eta oain egia tantoko zati askotan gorriak dominatzen egoten diela eta pelota gehiago luzatzen eta urdinak momentu askotan defenditzen, baina hala ere gorriei tartea irikitzeak kostatzen nahi zaie. Eta nik uste dut hain Azpiroz eta Gutierrez pelota berri baten bila jundiela, pixkat pelota gastatzen nahi dielako eta behaien doaiak nabalin baituzte nabarmendu eta tantoak egiteko aukera gehiago izan behar dute pelota bizitxoago bat eta modu hortan Bernaolari alik eta min gehien egin. Gutierrezek sakea zabalera, intentzio guztiarekin. Bernaola iritsi eta eraman. Azpiroz ezkerrez. Dotore. Haze pilotaka. 8 erditik. Bernaolak eraman. Gutierrezek txapa gainean moztu. Azpiroz lautik. Gozatzen ari da, Zabalean barruan izango da, bai, barruan eta tanto. Atzean Zabalean egindako tantoa Gutierrezek, baina Azpiroz gozatzen ikusten nahi da. Bai, atzean Azpiroz geroz eta gehiago gozatzen, Bernaolari behin eta berriz bizkarra erakusten,
eta modu hortan Igoak jokoan parte hartzeko zailtasuna dauzka eta gehiago kostatzen ari zaio hain bikote urdinari tantoak egin eta partida hau berdintzea. 23 urte dauzka, 3 urtzungoa da, Spiros, eta nagusitzen atzean, Igoa postera etorri da laguntzera, baina orain beste bat. Ezkerroman atera da, baina ezin. Oso zaila zen, atzean lortu duen tantoa Spirosek, eta agian orain arte, lauen artean, sendoena, bera. Bai dudari gabe, eta gainera, oain gehien nabarmentzen nahi dana Aspiros da. Jarraitzen do, partido hasieran egin do Nutxorrekin, 3 tantoia da egin ditu, eta behin eta berriz Bernaolari bizkarra erakusten. Eta gainera, defenditza tokatu zaionean ere, txokoa bikain defenditu do. Nik uste, Gutierrezi ere lasaitasun asko ematen diola horrelako atzelari bat izateak, eta sekulako bikotea osatzen nahi de gaurko honetan. 15 eta 10, 5 tantoko aldea. Igoa goleaz Gutierrez utzi eta Spirosek atzera. Igoaren gantxoa Gutierrezek iritsi da, baina ez dakit zabalera zer egin nahi izan duen kanpora. Bai, eta Igoaren hain lan zailak, horre aukera daukan bakoitzean aire sartzen saiatzen nahi da, eta aukera txiki bat ikusi da momentuan, gantxoz txartzea erabaki do, eta azkenen tanto egia da Gutierrez iritsi dela, baina nik uste pixkat deskoordinatua iritsi dela, eta ez do lortu pelota hori biltzea. Urdinak berriro ere sakea. Kantxa erdira atera du. Spirosek bikain. Entzun. Eta bain gorriak agintzen. Hasteko aukera. Goleaz, Gutierrez, Igoa. Eskuinez. Zabalera. Iritsi eta eraman. Orain txokoan moztu indartxu. Eta Spirosek txapazpira. Goleaz egindako tantoa. Indartxu jakin bazekien, Spiros hortik ibiliko zela eta horregatik indar guztiarekin eman dio. Bai, eta ikusten da Igoa arriskutsua gola, eta bain, geroz eta gehiago gorriak dominatzen nahi den honetan, aukera daukan bakoitzean sartzen nahi da, eta bi tanto jarraian egin ditu, eta berriz ere hortxe daude, 3 tantora. Sakera. 12 eta 15, Gutierrez posterritik airez. Keinu Igoak. Bernaolak atzera. Spiros behatzitik. Igoak atzera egitera erabaki du, zabaldu. Gutierrezek eraman. Bernaola, indartxu. Eta zaila behatzitik ezkerrez ondo. Gantxoa zabalera Gutierrezek eraman. Gainatzera. Gantxoa zabalera berriro. Gutierrezek bildu. Bernaola. Gantxo erditik ezkerrez atzera. Urdinak agintzen. Bien tartera. Spirosek Dotore. Bernaola.
Igoak atzera, Espirozek eraman, orain txokoan, Gutierrezek eraman haze defensa, bikote gorriak dantzan dabiltza, urdinek tanto ezin amaitu, orain bai, ba ez, defensaren tantoa izan dau, 16 eta 12, haze defensa. Bai, eta Igoak merezizon ba. Bai. Tanto hau beretzat izatea, baina defentsa ikaragarri erakutsi dute Bernaola eta Espirozek, eta azkenen, Ezker kantxori kontrakantxera joan. Igoarentzat errezena ematen zonean, azkenen kontrakantxara joan zaio. Eta egia da lau tantoko abantaila dutela gorriek, baina Igoa eta Bernaola oso pelotari borrokalarik die, eta Igoa oso arriskutsu ikusten dagoela, aukera okon bakoitzan erasoan eta min egiten, eta nik uste indikan beraien aukerak izango dituztela partida honi buelta emateko eta finalerako txartela lortzeko. Gorriek 6 tantora dute finaleko txartel hori. Han zai daude, Arribilaga eta Elortz. Asko dago jokoan. Bernaola. Atzera, Espiroz. Seiti. Mandio. Gain, bostetik. Ezkerrok mani txatxia. Naola bikain. Gutierrez ere atzeraka. Igoa gainditu nahi dute eta atzera eta atzera bikote gorria. Orain ez du asmatu, Bernaolak atzera. Eta zaila Espirozentzat, zazpiterritik oso ondo. Igoa, ezker gantxoz. Gatu, orain deja txokoan. Gutierrez bikain berriro defensan. Zabaldu, Gutierrez egildu, boleaz. Txokora Espiroz hortxe da, oraingoan altxa bakarrik ez atzean jarri du. Orain deja txokoan egin duena Gutierrez izan da eta 17garrena. Bai, eta tanto honetan Bernaolari lan zailak tokatu zaizkio, momentu askotan defenditzen eta egia da azken bola luzean sendotasun handiarekin nahi dela jokatzen, baina azkenean Gutierrezek aukerako pelota bat izan donen, txokoan zoragarri utzi du eta 17garren tantoa beraientzat. Hala ere, tanto bakoitza oso landua izaten nahi da eta 17 eta 12 junarren asko kostatzen nahi zaie tantoak egitea gorriei eta oraindikan lan desente egin barko dute 22garren tantora iristeko. Eta ezin sake hori erantzun Bernaolak erori eginda ez dakit. Beste egin ote duen edo. Bai, eta 18 eta 12. Eta orain bai, tartea dezentekoa, amaiera honetan gainera. Sei tantoko aldea, lauen faltan. Badoa, Gutierrez. Intzatua, kantxarritik eskuinaz Bernaolak. Espiroz, bostetik.
ez du gozatu. Igoak zabalera. Tentzio guztietekin, tanto egiteko, baina Gutierrezen hankak bizi-biziak dira eta harrapatu egin du. Bernaola, lautik, eskuinez, txapagainan moztu, bien tartera, Igoak atzera, Espiroz, airez, bostetik, ondo. Eta Igoak txokoan utzi nahi zuen, Espiroz, hortzen egia da, baina txapazpira joan zaio. Eta Aspirozen tantoa beste behin ikaragarria. Orain ere defentsan, bueno, pelotaka zaiak izan ditu, eta azkenen, Igoak ikuste hona da erasora jutean bakoitzean Aspiroz txokoan daukala, Gutierrez zabalean, eta tanto egitea oso zaila dela, orduan txapatikan geroz eta gertuago utzi beharra daukala tanto egiteko, eta azkenen txapabera juntzaio, eta 19. tantoa Gutierrez eta Aspirozentzat. Berriosako pilotaria esakera. Olea zigoa. Okerakoa Gutierrezek. Ezker Orman bildu orain Dotore atzera. Aspiroz. Luze indartxu. Bernaola defensan, Sotamanoz. Igoa defensan eta erasoan bietan. Orain txokora, Gutierrez iritsi. Igoa pasa eta Bernaolak pelota zaila jarri dio Aspirozi. Ezin Aspirozek. Hor ezkerparetan itxatxi zaio eta ezin izan do pelotaka da hori eraman. Eta min egin dio, Aspirozi pelota igaltzer, azte oioa bota duen. Oso konzentratuta dago partidan, eta du galdutakorik nahi. Ez eta orain, urdinak ez dakite ziur ze pelota atera nahi duten, zer komeni zaien. Nik uste, saiatuko dela bilatzen pelota bat, Igoak sakearekin min pixkat egin eta gero bera jokoan sartzeko. Baina gaurkonetan, sake restoan ere bai Gutierrez eta bai Aspiroz bika nahi die eta Igoari ez diote aukerarik ikusten tanto errezak egiteko. Begira, zer restoa, Behatzitik nu jarri duen Aspirozek eta Igoa begira, egon behar. Eta orain, zabaldu Gutierrezek eraman. Aspirozek bote pronton barron da. Bernaolak gurutzatua. Ezkerrez ondo. Igoak txokoan deja da, Gutierrez iritsi. Atzeratu. Orain ez dakit, ies egindakoa ze izan den, hala izango zen. Ipareta eta txapara. Nabari da pelota honekin tanto desente jolastu dituztela, pelota gastatua. Pare bat aliz ikusi da atzelariai motz gehatu zaiela pelota, eta azkenen urdinen erabakia pelota hau ateatzea izan baldin bada, da Igoa gehiago sartzeko jokoan eta behar dauzkandu haiekin tanto batzuk egin eta berriz ere partidan sartzeko. Igoa sakera. Behatzitik, Aspiroz, txapazpira.
Bai, eta lehengo tantoan ere pare bat pelotakada erori zaizkio Azpirozi, onak izan dien arren, erori egin zaizkio, eta bitu. Orain pelotakada hau ere erori egin zaio, baina orain hontan ezin izan do txapagainan jarri. Gutierrez errestoan airez, zelariari laguntzen, berriro ere boleaz. Orain zabalean egin izan du jokaldia Igoak, Gutierrezek atzera. Tiroz, seitik, Bertxu. Igoa sartu da, Gutierrezek hanketara, Igoak atzera. Bernaola zazpitik. Gutierrez txokotitxokora. Talantzia izan dute urdinek, azkenean Igoak eman dio. Azpirozek atzera. Igoaren ezkergantxoa. Gutierrezek bildu. Hanketara etorri zaio Gutierrezi, baina ondo. Libratu du. Azpiroz, seitik. Zote zaila Bernaolak eraman duena. Gutierrezek boleaz orain. Sotamanoz atzera, Sotamanoz defensan Azpiroz. Tanto horra eta garrantzitsua jokatzen nahi diena. Igoak gantxo zabaldu. Irozek ustetik. Gutierrez. Oleaz, haze tantoa. Oain txokoan deja da egiten saiatu da Gutierrez, baina txapa soinua. Bai, eta bueno, azkenen pelota honekin gorri ere tantoa egite asko kostatzen zaie. Ez dute horren errez dominatzen, Gutierrez ere azken aldi luzean irera joan beharrean asko botez txartzen nahi da, eta bueno, Igoak erasotzen donen kontraerasora juten dela, baina bestela erasotzeko intentzio gehiegirik ere etzaio ikusten, eta horrela 22 iristea kostatu ingo zaie. Ze, bueno, azkenen Igoa ikusten da oso erasokor dagoela, eta gaina Bernaola azken aldian utxik egin gabe dago, eta partidoari buelta ematen nahi die pausoz pauso. Josu lehen esan lezu hauek ez dutela etxitzen, ez dute etxi eta 3 tantora, Bai. 16 eta 19. Eta txakez egindako bigarrena, Igoak, Gutierrezek boleaz ez du asmatu, eta armaietan ere zurrumurroa nabari da, 17 eta 19. Bai, eta azkenen, partida xean aipau dugu Gutierrez eta Azpirozek
pelota gehiago luzatze dutela eta besoa biziago dutela, baina pelota gastatu honekin hori praktikan jartzea kosta egiten da. Ez dute lortzen dominioaren bitartez tantoak egitea eta bueno, bain lau tanto jarraian egin dituzte urdinak eta hortxe dira Bernaola eta Iraola 19 eta Bernaola eta Igoa barkatu 19 eta 18 Eta orainak atzetik Azpirozek ezin eta eskerrak artekariak ez duen, bestela suta negozien momentu honetan. Bai, eta bueno, azkenen tendentzia aldaketa ikusten ari gea, pelota gastatu hauekin Bernaola ere erosoago dago, Igoak ere aukera daukanean erasokor ikusten dugu eta min egiten eta tanto bakarria jarri dira. Igoak sake Azpirozek Eraman txokoan utzi du Igoak, Gutierrez iritsi, gainean da. Igoare iritsi eta zabaldu bikain. Orain txokora eta tanto, 19. Azpiroz berriro ere hor zegoen, baina txos moduko bat egin du eta... Hemen ikusten. Haze defensa, bi horrelariek. Hortxe, jak. 19. Bai, eta bueno, nik uste gorriei ere komeniko zitzaiela taktikoki aldaketa txiki bat egitea. Hor, Gutierrez ikusten dugu beti botez sartzen edala eta airera pixka joango balitz Bernaolarentzat ere bueno, presio gehiago izango zen eta gehiago kostatuko litzaioke bueno, defenditzea, baina bueno, ikuste duen momentutikan Gutierrez beti botera juten dela, beretzat ere asko zerrezago da atzetikan bere lana ondo egitea eta azkenen bueno, isladatzen nahi da markagailuan eta urdinak 6 tanto jarraian eginda berdindu dute partida. Eta erasoan orain, Bernaolak atzera, Azpiroz ezkerra duena, Azpirozek. Baina eskuinez Igoa pasa nahi dute eta atzean mantendu pilota, baina Igoa airez bikain indartxu, txokotik txokora. Bernaola atzea. Baina pelota gastatu honekin airea kentzea zailagoa da. Igoak aukera gehiago izaten ditu. Bernaola. Gutierrez azpiterritik, Igo airez ezkergantxa zabalera, Gutierrez iritsi aukerakoa Igoak zer egin. Atzera, asko arratu gabe, bizi, Bernaola lautik. Zatu du, goleaz eskuinez, Azpiroz. Gutierrez, Igoak bipareta efektuarekin eta tantoa eman die. Ez dago bueltarik epailearen iritziz, 29. Lehen ez baldin badu buelta eman, lehen partidan hau ere antzekoa zen. Bai, eta hor epaientzat momentuan erabaki hartzea ez da batera erreza. Eta, bueno, eta partidari buelta eman diote. Bai. Eta azken aldi luzean, bueno, Gutierrez egia sekulako partida egiten nahi dela, baina aire jokoan bakarrik defenditzeko sartzen nahi da eta erasoan, bueno, erasoa jotea azken aldi luzean utzi egindo hori egiteari, eta nik uste dut oain berriz ere azken tanto betarako pixkat aurrera pauso bat emango balu, asko eskertuko lukela bikote gorriak. Bernaola atzera Azpiroz, gora, goiko txapa. 21 eta 19.
Eta lehen esan dugu finaleko txartelak horri egertu zutela, ba, pentsa nola aldatu diren gauzak. Tanto bakarra da. Finala Igoa eta Bernaolak. Txaloak Igoarentzat bere azken sakean. Gutierrez seitik airez. Aukera Igoarentzat, txokoan utzi tanto eta finala. Bai, eta bueno, ba, bederatzi tanto jarraian Igoa eta Bernaolak, eta azkenen partidua beraiek eraman dute eta finalerako txartela bikote urdinarentzat. Eta azpimarratzeko Bernaola esan dugu, txegite askorekin zuela, baina partidaren lehen zatian zen, eta ondoren hortxe geratu da. Bai, azkenen bueno, gero ja pelota gastatu den momentuan, ba, bera askoz ere komodoago ikusi da, erosoago, eta ja ba, beraien, bueno, Igoa eta Bernaolak beraien maila emateko aukera izan dute azkeneko zati horretan. Baina esan behar da, Igoa izan da partidako izarra, 12 egindako, gaudutako, eta bikotearen pixuapeak hartu gainean, arkagailua irauli eta dotore amaitu. Bai, merezitako garaipena eta bueno, ba, finalerako txartela lortzeko aukera izan du bigarren zati zoragarri horrekin. Igoa, zorionak. Eskerrik asko. Haze finala, galdutzat ikusi alduzu, haze partida hobeto esan da, finala gero etorreko da, galdutzat ikusi alduzu, final erdia. Galduta inoiz, behi momentu betez buru pixka gaitxi diau. Hasiera mentalki oso gorra izendua, ez ga ongi aurkitu partio guztien zier. Behi seitu diau, mentalki gorrak izendua, hain gero behi sufritu hau animali bezala eta azkenia gu aukera aprobetxatu diau eta 22 jatu ga. Bikoteren pixua zuk hartu duzu, airez gehiago sartuz, tanto amaitzeko arriskatuz, egindako 12, galdutako 4, partida borobia. Bueno, partidu asko gortu da eta tanto egitea ez on erresa ez. Azpirozek kriston partidu jokatu hau, pilotai asko eman do, kendu egin dau eta horatzetik eskubiakin ematen zonien, ni aurria fatia zei ezon. Baina, bueno, eman dut saiatu nahiz ematen pasua eta atzia, hain geru laguntzen tokatzen zanien, eta hola atia diau. Arribilaga Elorz, urrengo asteazkenean. Finala ibida, atxeden hartu lehenbizi eta gero... Ba, gorra dakau ez, Fermin nivel oso altu bendo. Pilota txar asko gentzen ju, ritmo asko sartzen dau. Eta Elorz behi gazte da, behi poso handile daka eta pilotai asko ematen do. Saietuko da partide gortzen eta gu aukerak aprobetxatzen, behi bakigu oso zei hori bediaula. Ba, zorionak. Eskerrik asko. Ba, hortxe Igoaren hitzak eta gaurko zuzenekoari amai eramango diogu. Zumarragako Beloki pilota lekutik, eskerrik asko, pilota zale, urren arte.